Iñaki Arregi, arratsaldeon. Mikel Urbeltz, arratsaldeon. Ander Lipus, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, Martin Zalakain hartuko dugu. Izpide, obra berezi bat, bestak beste, dantza obra bat alako, antzerkia dauka, musika dauka, disiplina ezberdinen arteko uztarketa dauka, Pio Barojaren Zalakain abenturazalean novela oinarrian dauka, moldaketa bat izan da, sorkuntza prozesu bat izan da, ambizioz egindako lan bat izan da. Iñaki, zer da Martin Zalakain? Bueno... Dantzari moduen? Dantzari moduen da, nore itesateko, guk aspalditik garatzen joan geha pixkat dantzaldetik eta espresio horrek eduki behar duen desarrollo dramatikoa. Hasi ginen ja urte batzu diala Murizka eginez eta Kondarian da bar. Eta honekin borobildu nahi izan dugu. Drama bat, adibidez eleberriak, Barojan eleberriak zekarren drama hori, nola gauzatu, nola taularatu, dantza bidez. Eta hori da, guk egin nahi izan duguna. Aurrago komentatuko du pixka izio, usteet goga hundi egin etorri gala dena pixkat tertulian da berriketan nioteko, baina bon, azken finean urratxo eman deunian, pentsatu, ontsio, bada garaia, badaukagu heldutasun koreografiko bat, musikala hori dena espresatzeko goazen saltoa matea. Tradiziotik abiatuta koreografiez hitz egingo dugu, sekulako dantzariak bildu zarete, dantzamaizuen taldeku izan zara zu, hor behintzet aria koreografia Juan Antonio Urbeltzek sortutako edalako, berak zuzendu du bebai obra. Iñaki zuen lana izan da apurtxuet, bere ideiari forma ematie dantzatalde ezberdinek askaz honetan. Bai, bueno, nola itesateko esparru hori, ja nahiko landuta genuen, ja 25-30 urte izango dira proiektu horietan ja sartuta daudenak. Talde ezberdinetako dantzariak hartu eta dantzariekin lan egin azta bar. Beraz, heldutasun epe luze bat eduki dugu eta horrek hain zuzen ere mugitu gaitu hortara, ez? Honekin esan nahi dut, heldutasun hori lortzen dezunean, dantzari hona dituzunean, beraiek ja barruan sartuta dutenean, elkarren artian ditugun idea horiek gauzatzeko habilidade hori, hor dundan momentua. Ez da inkomplikatua horrela manajatzea, baldin eta heldutasun hori baldima dago. Eta hori izan da gure kasua, ez? Argia konpainian, dantzan, Juan Antonio Urbeltz irurogeiko hamarkadatik, 50 urtez bete dituen taldie da, zenbat lan egin duen Urbeltzek, besteak beste ikerketan, dantzak berreskuratzen, dantzak sortzen, hor dantzarien antropologo bat badaukagu Euskal Herrian eta bera da, musikan be basabiltzate, Mikel, sorkuntza horretan eta ikerketa horretan lanien, ez da? Bai, noski, aitaren... Juan Antonio Urbeltzen lan horiek aipatu dituzunean, azkenean dantzarekin egindako lanketa hori 50 urtetan dantzak jaso, zer diren, zehaztu, nolabait ze esan nahi duten, batez ere, ze esan nahi, ze simbolo dauden dantza horien atzean, horiek aztertu, eta horrekin batera, noski, musika, jantziak, hau da, dantzaren inguruan, folkloraren inguruan, esaerak, kontuak, dantza bat esplikatzeko agian beharrezkoa da noski mugimendua bera, ezagutzea, pausuak, baina baita ere kontestu bat, hau da, ze jai dagoen horren atzean, ez da berdin, San Juanetan izatea, Inauterian izatea, edo ze kontestutan egiten den dantza hori, ez? Eta orduan horrek, elementu guzti horiek beharrezkoak dira, danak aztertu, danak ikusi, eta... Bai, eukitzeko benetan. Eta horretatik abiatuta, ezagutza horretatik abiatuta gero egiten da dantzaren sorkuntza. Baina ez dantzaren sorkuntza bat nolabait utxik dagoena bakarrik mugimenduari begiratzen diona, baizik eta sorkuntza bat begiratzen diona batez ere zentzuari. Ze zentzu duen mugimenduak. Mugimendu horiek zergatik egiten diren, koreografia horiek zergatik egiten diren. Horiek hartuta sortu daitezke dantza berriak, beti ere traizioa egin gabe, traizioa tradizioari. Hau da, mantenduz daukan zentzua, galdu gabe. Ze interesgarri hau dana, Lipus, unelako izenakaz, unelako lanien dabiltzen jendiegaz, lan egitea zeberazgarria izango zan zuretzat bebai? Zuentzat bero bebai,
Euskal Herriko hori da, Euskal Herriko aktorerik onenatzako izango da beraz zalantzabarik. Lipus erronka bat hau, azkenien zu Pio Barojaren azalian sartuko zara. Ez daukat ikusi eta Martin Zalaka egin. Gaizki, gaizki, gaizki. Txarto, etxeko lanak egin, Marik. Oso txarto, minus. Minus jarrita, zer ikusiko holtza gainean, Lipus eta zelan iristen zara zu, honetara guztira? Bueno, ba, egixe da, niretzat privilegio bat izan da Martin Zalakain honetan parte hartzea, ezta. Bere garaian, Juan Antonio Urbeltzek deitu zidanean, pena handiz esan behar izan nion, ezingo nuela parte hartu proiektuan, ze garai hortan Frankoren bilobari gutuna obrarekin den bilen, eta ez nuen posible ikusten. Baina, bat batean, ba, esan zidan, ez, baina urrengo urtean alko zenuke, eta bai, orduan zan duen, ba, bai, gustora egingo nuke, ez da, eta ala izan zen, ba, itxaron zidaten, eta niretzat aspaldiko amets bat bete dudala esango nuke, ez da, bere garaian ni neu ere, ez, Euskal Herrian baino gehiago lehenago kanpora joan nintzen, ez da, beste dantza tradizional batzuk, beste antzerki dantza tradizional batzuk ezagutzera. Antzerki dantza, hori da. Bai, antzerki dantza tradizional batzuk ikastera. Batez ere antzerki gintzan teorikoek eta asko azpimarratzen zuten ekialdeko antzerkia, ez da? Nik gehien aztertu nuena Indiako katakali antzerki dantza izan zen, baina hortaz aparte baita ere baliko maskarak, edo Japongo no teatroa, edo kabukia, eta kanpoan asko aztertu nuen da asko ikasi nuen, ezta? Hortaz aparte Eugenio Barbaren antzerki antropologia. Baina guzti hori aztertu eta gero, bueltatzen zara zure herrira eta ohartzen zara zure herrian badituzula guzti horiek. Eta ez da oso urrutira joan behar, ba, ipatzekotan maskaradak edo pastoralak edo libertimentuak, tobera mustrak, badaude forma horiek non antzerkiak bere osotasunean jokatzen duen. Bere osotasunean antzerkian ikusten dugula dantza, ikusten dugu musika, ikusten dugu kantua, ikusten dugu jokalariak, aktoreak, ikusten dugu batzutan bertsolariak baita ere, orduan niretzat izan zen hau karamelo bat, gozoki bat, ez da? Hemen parte hartu ahal izatea. Eta hala izan da, gero hortik aurrera dena izan da Juan Antonio Urbeltzeri berari entzutea, eta orain ere berriz errepikatzen dut niretzat badago obra bat, novela bat, eleberri bat, deitzen dana Zalakain abentura salea Pio Barojarena, eta gero badago obra bat, dantza ikuskizun bat, antzerki dantza ikuskizun bat, Martin Zalakain deitzen dena Juan Antonio Urbeltzena. Antzerki dantza, galdetu behar dizuet, bizori, antzerki dantza zer dan, esaten gabiltzelako, hemen historia bat kontatu behar da dantzarekin, horrek dakarren espresioarekin, antzesle izango direlako dantzariak, euren artearekin, aurretik Martin Zalakain aipatuta, Baroja, irurontzat, zergaitik aukeratzen du aitak Pio Baroja, zergaitik Martin Zalakain, abentura zalie, eta gero, Mikel eta gero, zer suposatu duen Iñaki zuretzat Barojari hurbilketa hau eta Anderrentzape bai. Bueno, zergatik aukeratzen duen Baroja bezalako bat. Bueno, Barojaren aspalditik zeukan, Juan Antonio Urbeltzek zeukan ideia orain egin dugun, hau gauzatzeko ideia. Ez ideia zehatz bat, baina bai antzerki, dantza, musika, hau da, ikuskizun oso bat, dantza antzerki hau lantzeko ideia. Eta, bueno, azkenian, aurkitu da momentua edo, bidea, nolabait elementu ezberdinek bat egin dute, gertatzen da momentu egokia, danak bat egin duena, eta aukeraketa, Pio Barojaren aukeraketa zen, gure tradizioan heroien tradiziorik eta ez daukagu. Guk ez dauzkagu heroi handiak ekialdean edo beste kulturetan eta izaten diren moduan. Guk ez daukagu ere operan edo agertzen diren pertsonai oso estremoak eta Italian edo olako lekutan. Gure heroi modukoak, heroi, kakotxen artean, heroi izan daitezkenak beti dira oso kontentzioa handikoak, hitz gutxikoak, espresio oso nolabait ez handiak eta egitekoak. Eta hor, Pio Barojaren nolabait begirada, euskaldunekiko begirada, ba oso zehatza zuzena eta nik uste egokia dela. Horra pentsatzen du Juan Antonio Urbeltzek, ikusten du oso ondo egiten duela Pio Barojak, euskaldun izaera baten, izaera posible baten,
deskripzioa, eta berak markatzen dituen pertsonaiak oso gureak dira horregatik. Naiz eta eleberriak espainieraz idatziak izan, baino oso ondo retratatzen gaituzte. Gizon argia, bueno, Pio Baroja bere eskortasun horretan, bueno, hor mundua aldatzen doalako eta danak bueno, itu egin behar direlako datorrenera, baina orain Zarragotan, hau nik uste gaztiegi esaten digutela irakurtzeko, Zarragotan benetan hartzen zunien ikusten zulako zenbat referentzia egiten dituen ze jantziak ziren, ze gizon jakintzuak eta kultuek ziren, ezta? Orduan Martin Zalakain hartuta ze lan egin duen Arkaitzkanok bestak beste zure testua moldatzen oinarrituta liburuan badagoelako. Bai, hori da. Juan Antonio Urbeltzek proposatu zidanean berak bere iruditegi guzti hori nik ikusten nuen, baina argi ikusi nuen baita ere nik gidoilari bat behar nuela, idazle bat behar nuela guzti hori Juananek zeukan mundu hori eta nola aktore kasu hontan ni narratzailea naiz. Ze kontuan eduki behar duguna da, azkenean historien narratiba bat dagoela obra hortan, batez ere dantzatik kontatua, ez da? Orduan, nire pertsonaia horrek hitz batzuk esan behar zituen, eta ni neu ez nintzen kapaz ikusten hortan gidoia idazten, eta zentzu hortan jo genuen Arkaitzkanorena, eta Arkaitzkanorekin joan ginen, Juananek kontatu nahi zuen hori, baian nola kontatu ahal genuen, ze dena ere ezin da kontatu, novelan agertzen dena, eleberrian agertzen dena, eta gero baditu Juan Antonio Urbeltzek berak bere interpretazioak, ez da? Bere mito poetika edo berak nola ulertzen duen edo nola kontatu daitekeen hori, ez da? Adibide bat emateko azke bukaeratik hasita, Martin Zalakainen heriotza eleberrian era batera kontatzen da, baina guk beste era batean kontatzen dugu. Mm-hmm. Biak dira oso poetikoak, biak badute indarra, eta azkenean hori da bilatzen dena. Ezta? Nola kontatu orain, Juan Antonio Urbeltzek kontatu nahi duen hori, eta nola kontatu hori dantzaren bitartez, eta nola kontatu hori hitzetik baita ere. Eta bueno, nik uste dut hor egunki dugula, izan dugula izugarrizko lana, eta egia da Arkaitzkanok ere izugarrizko sintesi lana egin duena. Beti Koro Navarroren eleberria erabili du, itzulpena erabili du hortarako, eta bueno, egia esan oso lan biribila egin duela uste dut. Berak esaten zuen, eta hemen apuntatuta daukat, erakargarria izan da proposamena horregaitzik, baitz esan diot. Horretan danok egongo zaretea doz, zeube beste horren beste, Iñaki zeube bai beste horren beste, esaten gabiltzena, Pio Barojaren unibertsua dantzaren bitartez taularatu, antzerki dantza egin behar dugulako. Jakina, inoiz komentatzen du Anderrek, azken finean, taloaratzen dugun ikuskizun hau, funtsean dantza da. Orduan, dantzak eman behar dio nerbioa. Dantzak espaldimauko nerbioa, beste guztiak, beste guzti joan daiteke kolokan, ez da. Lehen esaten nun, heldutasun batea iritsi behar genula, hori, pixkat nola baite, gauzatu ahal izateko eta erronka hori hartzeko. Eta hortarako, novelan zehar, relato dramatikoan agertzen dian egoera guzti horiek dantzan bidez agertu behar ditugu. Agertu behar dugu festa, agertu behar dugu nola baita esateko kortejoa elkarren arteko sedukzioa, agertu behar dugu nola baita esateko tabernako giroa. Zer oso iraguaz? Karlista eta araguaz. Bueno, aurreko mendea esaten nioen, aurreko mendea pasatzen. Bai, emeretzigarren mendean gaude, ez da. Pixkat hori azaltzen da, ez? Giro hori azaltzen da. Baina atemporala da neurri berean. Giro hori azaltzen da, jantzien gatik, giro hori azaltzen da, dantzakera batzun gatik. Baina perfektamentien etorri gaitezke edo zein denboretara. Baina, eltzen baldin badiogu, bizkiat, dantzak daukan kolorea lehen esaten intuen gauza guztiek azaltzeko, hor agertzen zaizkigu, gudate aldeko egoerak, orduan zuk, dantza batekin, gerra batean nola esatzen duzu. Orduan, ezagutza oso importantea da, eta ezagutzan tinko joatea eta zure nolaite fokoa hor ondo ipintzea oso importantea da. Eta hor, adibidez, hartzege ditu makildantzan disiplina, nolaite esateko makilen esgriman inguruan ematen dian zenbait, erabiliko ditugu termino japoniarra, katak, horiek nolaite plazadatzen ditugu, adibidez jartzeko. Zer lan politxe, pentsatzen hau?
Makilek erabiltzen esate baterako makildantza bat, guda bat simbolizatzeko. Ba. Zelan ederra ideia batetik abiatute, antzerki erabili behar dugulako, antzerki egin behar dugulako dantzarekin. Zederra baina zenbat lan honen atzien. Bai. Nola izan da sortze lan hau? Iñaki gero 80 dantzari be bai, bueno, ba manejatu behar dituzuelako holtza gainean, holtza bete egiten delako jendez. Bai. Bueno, hor begira, sormen prozesu honek izan duen gauza interesantenetako bat izan da, nola daite oso kolegiatua izan dela. Azkenian ardatza eta sormena batengan dago, kasu honetan Juan Antonio Urbeltzengan dago. Eta beak nola daite isuri egin du bere idea, han parte hartu dugun esparru ezberdin alde batetik, musika da, horretu esan behar daukat musika espektakulo honen 160 dela, eta ez da Mikel hemen dagoelako, hori baki beak ondo. Baina beste guztieri indarra eduki behar du eta musikan mailan egon behar du. Eta hor, adibidez, dantzan, beak planteatuko idea horiek hartzen dituzte zenbait dantzari ezberdinek, eta ni hemen hau dantza maizu bezala, baina gehiago daude, Gari Otamendi hor dago, Josu Garate hor dago, Jesus Larre hor dago, Fernando hor dago, Itziar hor dago. Zan nahi dut, guzti horiek hartzen dituzte idea horiek eta garatu egiten dituzte. Orduan, ba, adibidez, Abaneran kasua planteamentua neukin ezaken, baina garatu du Josu Garatek. Josu Garatek, horretu, Martin da. Eta beak eraman dio espiritu bat, eta berdin suelto festan, Arkale tabernan sortatzen den suelto festan. Hor atzetik dagoen desafioa oso interesantea da. Eta beak garatzen du, zehatz mehatz, garapen guztia, estenan gertatu erdan gauza guztia, ondo planifikatuaz. Hori gogoan daukat, Ander Lipusek ematen zigun planifikazioa berak egindakoa nola joan behar zuen asuntoa. Nun ikusten zen, ozera, ematen du improvisazioa dela, dena kaotikoa dela, baina ez, hori dena behar bezala oso ondo tenkatua dago eta oso ondo estrukturatu dago. Zan diazu, Josu Garatek, bueno, Martin Zalakain, dantzan, gero Barojak, Pio Barojak, Ander Lipusek jartzen duelako, hor antzespen aktore beti ulertzen dugun rol hori, Borobildu, Mikel, eta uneko 60 hori esan bidazu, musikaren garrantzi hori, ze leku hartzen duen musikatu bai? Ez zaki gustatzen aholako portzentajeta, koparaketan dan egintzea. Ez, ze gehitzearen, Iñakik esan dagoa gehitzearen, sormena eta espektakulo ontan asko zeren abariago izan da gainera antzerki dantzari buruz ari garelako, batzuetan, bueno, hasiera puntua bai badu nola bai badago dantzaren oinarri bat, baina gero lanketa hasi denean, benetan iritsi garenean lanketetara, hainbat partetan, dantzaren edo espektakuloaren partetan, nola bai behartu gaitu kontuan izatea beste hainbat elementu. Eta orduan sormena, zuk pentsatzen zenuen modu batean ingo zenuela, hau da, dantza batetik abiatu, eta gero musika ipini, antzezpena ipini eta dena delakoa, eta espektakuloak berak esaten dizu nondik egin behar duzun. Eta orduan, ba, momentu batean, Don Piok behar du zerbait guk egitea dantzaren edo musikaren bitartez, berari laguntzeko bere ari dramatikoak zentzua hartu dezan. Beste batzutan daukagu doinu bat ederra dena, eta pentsatzen dugu egokia litzatekela modu honetan tratamendu bat ematea, sartzea dantza baten bitartez, eta beste batzutan koreografiak berak. Hau da, modu desberdinetan. Lanketa ez da beti lineala, ez da beti dantza bat proposatuko dugu, eta horrela doa. Gero gauzak buelta ematen du. Zu gutxien espero duzu nean, beste alde bateren gero zu. Zentzu horretan esan dinu oso interaktibo izan dela asuntoa. Azkenien, abiatzen zea dantzatik, ipintzen diozu onpioren filtroa ipintzen dezu aurrean, dezatzen, kontxo, hau horrela ustartuko honeke zer gaitik ez dezute hau lehiten, edo agian dantzau hemen egon biharrian, han egon behar du, mantenitu esan tensio dramatikoa. Azkenian, zuzendaritza eszenikoa, Ander Lipusek ematen zuen, ez? Eta horrek guri asko aportatu digu. Asko aportatu digu, azken finean... Orden hori, kaos horretan esaten da bilera, Mikel, ez da? Hemen, jende asko koordinatu behar delako, bueno, Barojak behar du bere kontakizunerako dantza bat, horren beste jende, zelan batu zarete danok ensaioek itxeko, hori alde batetik? Igual, ensaioek ezberdin, ensaioetut etorri da bakoitza bere txetik, eta batzen zarete, hor, sekulako saltsi dagoelakon... Eskenatoki betietan dakizu egoten, Lipus, bakarrik dakizu egoten, zez berdintasun, zer eman du, zez altxadako honek danak? Bueno, hau, ikuskizun hau egitea plazer hutsa da. Aktore batentzat zer esanik ez.
80 pertsonakin konpartitzea estenatoki gaina, 80 pertsona gehi 15 gehi musiko, ez dakit zenbat diran guztira. Hori izugarrizko privilegioa da. Eta horrek, ja bakarrik horrek uste dut ikuskizuna egiten duela eder. Baina gero sorkuntza prozesua niretzat izan da izugarri ederra eta izugarri polita. Ze, bueno, alde batetik Euskal Herri osoan ibiltzea, Portugaleteko dantzariak, Iruñako dantzariak, Eibarkuak, Elgoibarkuak, Donostiakoak, Astigarrakoak, Miarritzekoak, guzti horrek ematen dio, niri behintzat ematen dit zentzu bat, izugarri ederra. Egiten ari naizen hortan, beste bat gehiago atxikitzen dudana nire bihotzerako eta nire espirituarentzako, ezta? Eta gero hortaz aparte, sorkuntza prozesua batutan bazen, eta hau nola da, eta orduan ez, etortzen ziren eurak, eta zaten ziren, bueno, hau, orain datoz beste hamar, beste dantzari batzuk, eta ezin nuen imaginatu, ezta? Eta orduan batzutan zaila itezan, ze ikusten genituen dantzak, baina eurak etzeuden, ze etzen posible, 80 pertsona astero biltzea ez da posible, ezta? Eta orduan hori dena imaginatu egin behar nuen, ezta? Eta bueno, ba, bitxia izan da hori baita ere, hola ensaiatzea, ezta? Eta batzutan ziren 10 dantzari eta bapatean urrengo gunean beste 10 gehiago eta berriak eta bere arpegiak ez nituen ezagutzen. Jurassic Park, bueno, hemen dinosaurio bat agertuko da, eta bai, imaginatu behar duzu, bai, agertzen da. Eta gero alakoak ere gertatu dira. Ze gero Juananen, Juanan da, bueno, ez da egiten agotable, esaten da, neka ezina da, ez da. Orduan, berak bazuen hor barko bat, itxasuntzi bat sartu nahi zuela, bazeuden gauza batzuk, eta nik orduan, itxasuntzi bat nahi duzu hor sartzea. Eta egia esan, sorkuntza prozesua oso polita izan da, edarra izan da, oso interesgarria eta oso aberasgarria baita ere. Euskal Herriko dantzatalde top asko aipatu ditu, bai. Gainetik, Euskal Herriko dantzatalde onenez inguratuta, Iñaki egon zarie, oinarrizek eta ikusten gabiltzen irudizen arabera eta Zuberoko dantzatan dabe bai, zelan antolatu zui hau dana? Bueno, hori antolatzen da amaterra gehalako. Hain zuzen, eta amaterrak, bai zuzen esan nahi duen, maite duna hori. Hau maitasunik gabe ezin daiteke egin, hori batza akordatzen naiz. Oliteko festivaletan, behin joan ginean, alakiketan ekin, hola izango zen, ez? Hango zuzendariak Milaneko operako estena zuzendaria zen, eta gelditu zen, harrituta eta esaten zion urbeltzegi, baina, maestro, nola egin leike hau, ez da? Italian esantzien, ez nahiz atrebitzen italian esate hori. Eta, bueno, kuestinioa da, behak esantziola, bueno, hau iten dugu, maite dugulako, hau, amaterra gehalako. Horrati bakar egiten da, osea, jendien implikazioan eongo espalitz, ez litzake posible izango. Gero, logistika realiadean egin egiten da, azken finean, oain, badaude modu asko, telebista erabiltzen, barkatu, ordenagailuak erabiltzen ditugu, bilera virtuala egiteko, ensaio virtuala egizin diein, orduan, edo, adibidez, Ander joaten zan Iruñara, zera, eroen inauteri ensaiatzea, edo, Fernando joaten da Portugaletea, Santakurtzen kuadrila trebatzea, edo, neu joaten ez Eibarrea, bat ez gure boleroa ensaiatzea, ez da. Orduan horrela banatzen. Horren beste lan banatut, horren beste jende bai honen atzetik. Edo dantzariak, oi da, Mahoma eta Mendia bezala. Dantzaria joaten dira leku batera, edo maixu joaten dira dantzaria dauden lekura, eta horrela. Eta horregatik ere da, dantzatalde ezberdinekin kontatzea. Alde batetik beharrezkoa zaigu, dantzaren eta espektakuloren maila mantentzeko, oso zaila delako Euskal Herrian dantzatalde bakar batean topatzea behar dugun guztia, eta bestetik ere horrek, zailtasun batzuk ipintzen ditu, baino baita ere beste erreztasun batzuk. Hau da, momentu batean, ensaio desberdinak egiten ditugu, eta egun berean, aipatu bezala, ensaio bat daukagu Portugaleten, beste ensaio bat, eta dantzak eta koreografiak ere banatu egiten ditugu. Egiten dugu, zuek hartuko duzu zati hau, eta beste kuadrilla batek beste zati bat. Eta orduan, horrek erreztu egiten dugu. Bide neka ezin horretan, Lipusek esan dagoena, urbeltze neka ezin da eta sortzen, buru da datorkit
geuk bizi izan dugulako gazti hauek izenda, adinbet dakoienak, dakozienak, zeuen begizekaz ikusita, esate baterako, oine berrotamar urteko kontuek esaten badabiltz, egualdien behintzet diktadura bat dau, dantza erabiltzen da, bueno, euskal nortasun moduan identitate bat, baina folklorarekin lotuta, euskal dantza tradizionalak nahiko lan berreskuratzen eta dantzataldiek sortzen, amateurrek maite dugulako, dantzataldietan ibili garanok hori daukagu, ezta? Ze bere begiekin ikusi duelako, ze proiektzio eman duen honek guztiak, gaur egun sortzen diren koreografiak oinarri hori izan da, artelanak oholtza baten gainean ikusten dien geuzek, kukaiek dakazen sarizek munduen zier, eta bar, noraino iritsi garan ze proiektzio dauen norantz due hau dana? Ze esaten dau aitzek, Mikel? Ja, bueno, berak aspaldidanik izan du proiektzio posible baten eta berak bere lanaren bitartez helburuak zeintzuk diren edo nora iritsi nahi duen. Beste kontu bat da gure herriaren kondizioak zeintzuk diren, gure kulturaren kondizioak, zer egin daitekeen, zenbat biztanle garen, bueno, ez dugu kontatuko, denok dakigu, ez? Euskal Herriak, ba, ze kapazitate duen horrelako lan batzuk aurrera eramateko, ez? Baino hasieratik beretik orain dela 50 urte herrietan hasi zenean herri-herri dantzak jasotzen, desagertzear zeuden hainbat dantzak jasotzen. Hau da, aitak topatu zituen zaharrak 1936ko gerratea eta gero debekuak zirela eta gainera gerrateak sortu zituen, hau da, gazte asko hil zirela, eta orduan horrek sortu zuen utxunea zela eta hainbat dantza desagertzear zeuden, eta herri batean aurkitzen zuen bat, zahar bat, oraindik ere gogoan zeukana nola egin zuen dantzan. Dantza esaten gabiltzen nien, bai, dalako dantza, antolaketa, bai, erropak esaten gabiltzen, soinuak eta bar, soinuak, dana. Edo doinu bat kantatu. Bai. Andre batekin, a ber, grazien, amezedez, nola iten zenuten dantza plazan eta hasi bera kantatzen. Eta hartu referentziak desan, ba honek dauka honen beste ondoko herrian dagoen beste dantzaren antza, beraz horrelakoa izango da. Bueno, horrek hasiera izan zuen, baino momentu berean bertan ere, Juan Antonio Urbeltzek ez zuen galtzen adibidez, Bulgariako Ballet Nazionalak egiten zuena, edo adibidez, Israeldarrek egin zuten neofolklore bat. Israeldarrek sortu egin zuten, estadoarekin batera, folklore, nolabait berri bat, beraien erroak hartu, eta folklore berri bat sortu. Gora eta gora beti, geupe bai eranduna. Hori, eta hori ere, bere, hau da, begi batekin horretan zegoen lanean, baina bestea ere ez zuen galtzen, eta bere helburua beti izan da horrelako, hau da, jasotzea, gero lanketa bat egiteko. Aurrena goazen ezagutzea zein den gure altxorra, zer daukagun eskuartean, eta orduan elementu guztiak ezagutzen ditugunean, orduan posible da sorkuntza bat egitea, sormena egitea. Baina leheno aipatu dugu moduan, ez sormen bat bakarrik begiratzen diona mugimendu bati, baizik eta osotasunari. Garapen hori inaki ez da. Bueno, hoi Mikelek esaten zunaren aritik ez, kontesto oso importantea da. Dantza tradizionala ez da urrats bat egitea. Adibidez, hanki altxatzea, kontestotik entzen baldin badezu, leku askotan egiten dira. Eta akaso beste zenbait lekutan, zenbait esparruta, demagun klasikoan, askozaz, gu baino askozaz hobeto. Beraz, hoi kontestotik ateatzen dezunean, orduan ez da horrotu ba, ez du sustantziarik eta utxala bihurtzen da. Guri interesatzen zaiguna da, lenguaia guzti hori osotasunean. Eta hortan biajatu dugu, nola ite, hortan ibili geha. Beraz, da, dantza urratsak kontesto batian, esan nahi batekin, azken finean ez Alperrik Joananek esaten du, dantzak diala simboloak mugimentuan. Orduan simbolo ez dutin behar da, horri zentzu bat emateko. Gero jantziek ematen dio kolore bat, hori lenguan Anderrek gogoratu erazten zuen. Gure eszenatokia kaja beltza da, jantziek ematen diote kolorea. Musika fundamentala da, guretzako musika zuzenean ezinbestekoa da. Hor, simbiosi badago musikoen artean eta dantzarien artean. Eta horrek sortzen du energia guzti hori. Zuk azken finean musika hon bat espaldi ma, horretik esaten dio Mikel, horretik esaten duena, musika hon bat espaldi ma, dantzariak ez du dantzatzen. Gero dantzari ona behar du izan.
Eta guzti horrekin gero girotu behar dezu. Guri interesatzen zaigu kontestu guzti hori. Zuk urrats bat ateratzen baldin bazu kontestu horretatik, oso lan brillante behar dezu, zerbait interesgarria eskaintzeko, bestela jai daukazu. Zeuen, orain bizio barrize aurkituko etelako, antzes lanetan sortzen zuen dosierrak, zuek oso trebiek zari horretan, irakurtzi, eh? Itxatez imprimidut irakurri, eta moten nahi liburu dar bat irakurtzen nahuela, bestak beste Martin Zalakainen epitafiotik hasitxe kasuenetan, ederra, Euskal Dantza tradizional garaikidearen lenguaia eta dantzaera esaten zabiltzena molde berri bat proposatu, obra honekin, ikuslei emozioen bidez gozatzeko moduko ikuskizun bat sortuz, azkenien esaten gauzen energia hori, ezin bestekoa dana, zuzeneko emanaldi baten, galdetu behar dizuet, zergaitik merezi du Martin Zalakain ikusten joatie, azken erronde egingo dugu, ja ordu berez gainera etorri zaigu, erronka entzun dugu, ambizioa entzun dugu, sortu eta gero, esan didaten guztiek, Martin, ilazki, Joan Martin Zalakain ikusten. Oso ondo dago, eta ez da izan ez bat ez bi. Joan diren danak izan dira. Suposatzen dut, horrekin be gustora geratuko zinela, horren beste lan egin eta gero, jasotzen gauzen feedbacka nik kanpotik oso nada, zuek barrotik itxaroten dut baietz be bai. Orduen, Iñaki Errondi hasiko gara, azkena? Bai, ni gauza, noa zan nukenik, gauza ideologikoa atetik jokoet. Interesgarria da, gero guztionek proiektzio bat ematen dulako, dantza nola garatu daitekeen gure egunerokoan. Guk azken finean hau egiten dugu, espektakulo eder bat egiteko, jendia emozionatzeko, uste lortzen dugula, baina baita ere beste helburu bat egiten dugu, gure eskaparate bat da. Guk azken finean proposamen esperimental batzuk egiten ditugu. Egia da, abanera bat ikusten duzu suelto egiteko modu bat, ikusten dezu nien ikusi dezu, baina hori ikusten dezu dantzatzeko modu bat. Igual akaso, egun egiten da moduakin ze ikusik ez daukana. Eta hor dago erronka. Hor dago suelto egiteko, abanera egiteko, tabar dabar. Beraz, guretzako eskaparate bat da. Eta hori inspirazio puntua eta ondaiteke, inungo arrogantzirik gabe. Gero jendeak eta kanpoan daudenak hori dena gozatu dezaten egun erokoan. Gure helburua neurri handietan hori da ere. Otxailak 17-18 asto aurretik esan barik nahuelakon, Baionan egon gozaria, aprilako 21 Gernikan, maiatzak 19 Eibar, eta gero Basaurian doain eta Miarritze be agendan, orduen sartu, ikusi, non dagoen... Artedrama.eus... Ezin dugu, Martin Zalakain sartuta bideratzen da bikain, ezin dugulako galdu hau. Mikel, zergaitik merezi du honek danak? Bueno, aurretik esan dakoaren arira doa, baina azkenien, guk egiten dugun espektakulo ikuskizuna honetan, eredu berri bat sortzen dugu edo sortu nahi dugu, hori da gure erronka, eta ikusiko den dantza, musika, antzerkia dago, baina dantzari eta musikari dago kionez behintzat, erroak daude tartean, baina ez da ikuskizun etnografiko, antropologiko bat, hau da, ez du bilatzen zehaztasun bat, hango herriko dantzak bertan egiten diren moduan, lehenu aipatu dugun moduan, da, pertsa horretan, euskal dantza eta musika tradizionalak eta dagoen horretatik hartu ditugu elementuak eta guk egin ditugu, jarri ditugu nahi eran behar genuen moduan, azken finean, fikziozko euskal herri batean gabiltzalako. Hau da, oholtza horretan Don Piok egiten duena, Don Pioren eleberriak egiten duena da, euskal herria posible bat deskribatu, baino ez da, alako herri zehatz bat. Fikzioan gabiltzanez, dantza eta musika fikzioan dabiltza ere, erroetan oinarrituta izanik ere. Orduan, modu berri bat dagoelako tratamendua egiteko, tradizioaren tratamendua egiteko modu berri bat ikusi dezakelako jendeak. Eta gero dudarik ez, nik uste bihotza ikutuko diolako, hori ziur. Horregaz, ja, ni... Bizotzan sartute, tragikotik, gozotik, berbadarrak irakurri dutot, eskuorrian, bizirik nago, baina barruan dudan bizitzera bilezean, usteldu egiten zait. Hala da, Martin Zalakain, bai, abentura zalea. Ez onpio, Martin Zalakain, hala da, bai. Hori zuk esaten zu? Bai, eta justu hori kendu egin nuen momentu batean, baina bai, esaten du. Ezan goztazu! Ez, hori kendu egin nuen momentu batean, baina asaltzen du onpiok, bai, asaltzen du. Ez, benetan, ikuskizun edarra da, eta
orain arte bai Bilbon egon garenean, bai Donostin egon garenean, Iruñean egon garenean, jendea ia... Victoria Eugenia Baluarte, sarrera barik, bai, jendie zain bete taleku danatan. Eta horrek, bueno, badagola gogoa ikuskizun hau ikusteko, eta benetan merezi du holtza gainean hainbeste gauza ederre entzun eta ikustea, eta baita ere gero halako ar bat pizten du bukaeran jendeak dantzatzeko gogua kartzea, eta hori ba, gauza edarra da, ezta? Azkenean gure kultura sari gara, euskara sari gara, eta antzoki ederroiek hola jendez gainezka ikustea gauza edarra da. Eta hori gara, testuinguruan jarrita dana, kultura hori gara. Iñaki Arregi, ze plazer, zu ezagutzie? Gauza bera. Bitu ez dela bardine kafe bat hartuten edo zerbesatxu bete edo mahi baten, eta landabe ondoen gara, ba, pentsa betik anko ze ondo urrengun ikusten gara nien. Mikel Urbeltz, plazer bat, beste horren beste. Eskubin asko, aitzeri. Bai, eta, bueno, asko miresten dugula esan, berak badakien erren egiten duen lanagaitzik. Ander Lipus. Eskerrik asko. We love you. Eskerrik asko. Bai, eta asko. Nitzu. Handikona, japonieraz zelan zan? Ez, japonieraz. Japonieraz zelan da, maite zaitxut. Ah, ez dakit, ez dakit. Han ibiltze dantza, antzarki dantza, ez dakit. Indian, japonian ez. Japonian garestia izan eta indian merkexeago ateratzen zintzaidan. Ederto, beha indian geratuko gara, indiotik, handikondik, bueltan gauzalako, eta esan plazerra, etxien, daukaguna, honela, erakusten dugunien, hainera, ederrien.